Egunon guztioi eta ongitorri Eusko Jaurlaritzaren izenean, Mikel Amundarain naiz, Eusko Jaurlaritzako Industria Sailburu ordea. Eskerrik asko, streamenen bitartez gurekin zaudeten guztioi. Gaur 800-etik gora eta 3 jardunaldietan 2300-tik gora eskakizun izan ditugu. Dakizuenez, 2002ko enpresen laguntzaren plana, 74 programa eta 580 milioi euroko aurrekontuarekin martxan jartzen dugu. Atzoko saioan, ikerketa, berrikuntza, eraldaketa digitala eta ekintzailetzaren txanda izan bazen, gaurkoan bigarren saioan ingurumena, industria, energia eta nazioartekotzea uztartuko ditugu saio bakarrean. Nire aldamenean da ingurumen eta jasangarritasuneko sailburu ordea, Amaia Barredo, eta maila osatzen duten ordezkariak, Ana Camacho, Industria eta Energia Trantsiziorako zuzendaria, Inigo Ansola, Euskadiko Energia Erakundearen zuzendari nagusia, eta Ainhoa Ondarzabal, Bax Trade and Investment nazioartekotzerako agentziako zuzendaria. Gaurko saioaren helburua, Jaurlaritzak enpresari hainbat arlotan bideratzen dizkion dirulaguntzen programak azaltzea da. Zueri aditzera emotea eta zueri gerturatzea. 4 arlotan nagusiki esan dugun moduan, ingurumerari eta jasangarritasunari dagokionez, garapen industriala, energia eta enpresen nazioartekotzea laguntzeko programak. Desde el Departamento de Desarrollo Garapen ekonomiko, jasangarritasun eta ingurumen sailean lanean ari gara gure enpresei laguntzeko eraldaketan egiten trantsizio digital, teknologiko eta demografiko soziala erabiliz aukera bat baitira beraien lehiakortasuna handitzeko gero eta testuinguru globalago batean. Horregatik, enpresa guztien esku jartzen ditugu hainbat eta hainbat programa eta laguntza. Industria eta energia alorrean helburuak ipini ditugu gobernuan legegintzaldi honetarako eta baita nazioartekotzeari buruzko eta industriagintzari buruzko planean ere. Helburuak lortuko ditugu baldin eta denok leku bererantz egiten badugu arraun. Alegia, industria eta zerbitzu aurreratuek barne produktu gordinaren 40% iristea litzateke helburua. Eta horretan gabiltza beste sailburutza batzuen eskutik. Enpresen nazioartekotzea egokitu behar dugu, hornitzaileekaten erresilientzia eta gure gaitasunak handitzeko, eta ekoizpena ere bai. Eta energia berriztagarriak azken kontsumoaren 20%raino iristea da helburua. Horrela, EBE trantsiziorako jardunbide asko bultzatzen dituen erakundea da, berritzaileen alde apostua egina. Plan honetan programa ugari ditugula, 74 programa, eta gaurkoan garapen industriala, energia eta nazioartekotze eta inguru girokoak errepasatzeko aukera izango dugu. Hala eta guztiz, programa hauetaz aparte, Jaurlaritzan bestelako tresna asko ditugu, zuen zerbitzura eta plan honetan jaso gabe daudenak. Besteak beste, enpresei ematen diogun aholkularitza, zerbitzu espezializatuak, finantza euskal erakundetik finantziazio neurri ezberdinak eta arrisku kapitaleko hainbat eta hainbat tresna. Labur bilduz, esan dezakegu, enpresa bakoitzaren beharretara egokitzen dugula gure laguntza, bidea eta zalantzak izanez gero, gurekin harremanetan jartzera animatzen zaituztegu. Al final las saioaren bukaeran ez dugu elkarrizketa bat irekiko, baina arazoren bat balin badago, argitasun beharren bat baduzue, erabili maila, telefonoa, erakutsiko dizkizuegun helbidetara idatziz, edo euskadi.eus, spri.eus eta beste web horriak erabiliz.
Bestalde, beste informazio saio batzuk antolatzen ari gara, enpresa, klaster eta beste entitate batzuekin. Eta horrela, datozen hilabeteetan, hurbilpen ekintza gehiago egingo ditugu programa hauek ezagutzera emateko. Programa hauek industriarentzat direlako zuen proiektuetan laguntzeko. Lankidea den Ainhoa Ondarzabaleri ematen diotzitza. Ainhoa, mesedez. Eskerrik asko, Mikel. Egun on guztioi, buenos días a todos. Plazerra da niretzat gaur hemen zuekin egotea, un placer para mí estar aquí con todos vosotros. Niri tokatzen zait orain nazioartekotzea bultzatzeko 2022an martxan jarriko ditugun programak aurkeztea. A continuación, compartiré con todos vosotros. Ondoren, zuekin parte hartuko ditut nazioartekotzeari buruzko programak. Sartu baino lehenago, sarrera labur batean zuekin partekatu nahiko nuke nazioartekotze Euskal Agentzia zer den eta zeintzuk diren nazioartekotze bide horretan enpresarentzat eskaintzen ditugun zerbitzu eta programak. Ezagutzen ez gaitu zuen ontzat, Nazioartekotze Euskal Agentzia agentzia publikoa da eta Eusko Jaurlaritzak enpresen nazioartekotzearen alorrean dituen baliabide eta aktibo guztiak biltzen ditugu bertan. Gure helburua Euskal enpresei nazioartekotze prozesuan laguntzea da, modu integral eta hurbilekoan. Hogeita bat, hogeita lau nazioartekotze eta industria planari erantzunez, identifikatu ditugu Euskal enpresek maila honetan dauzkaten erronka nagusiak. Aurten, batez ere, lan egingo dugu, plan honetan sartutako ildo nagusiak gauzatzen. Batez ere, enpresa txiki eta ertainetara bideratuz eta startupetara. Era honetara, Basque Investmentik hainbat zerbitzu eskainiko ditugu, aipatutako erronka horietako gehienei heldu ahal izateko. Horrela, lagundu ahal izango dizuegu zuen nazioartekotze prozesuan. Hasieratik bertatik, diagnosia eginez hasteko eta aurrerako pauso batzuetaraino ere bai, finantzaketan eta ezarpenean. Euskal enpresetaren bezeroak hurbiltzeko ekintzak ere eskaineko ditugu, bezeroak aurkitzeko zerbitzuak eskainiz eta bar. Gainera, ikusiko dugu baitaren nolako aukerak dauden jasangarritasunaren eta bestelako trantsizioetatik abiatuta. Adimen lehiakorrereko esparruko informazio estrategikoa eskainiko dizuegu ere bai. Oro bat, gure presentzia zabalduko dugu nazioarte mailan, Hego Korean eta Turkian, bulego berriak irekiz. Talentuen bultzada bilatuko dugu, 600 beka eskainiz, eta hau dena, gure nazioartekotze konpromiso jasangarri, inklusibo eta giza eskubideekin errespetuz egindakoa bultzatuz. Basque Investment program honetan ikuspegi oso bat ematen dizuegu zuentzat dauzkagun laguntzei buruz eta lehiatila bakarrarekin. Horrela, zerbitzuak modu... Gure Euskadiko bulego, baina baita ere gure kanposarearen bitartez egiten dugu. 80 herrialde baina gehiagotan ematen dugu laguntza, 16 bulego propio ditugu munduan zehar eta aholkulariak 70 herrialde baina gehiagotan. Programei dagokionez, zerbitzuen ibilbide bera egiten dute eta nazioartekotze prozesuaren fase bakoitzera egokitzen dira. Beraz, programak eta zerbitzuak erabili ditzakegu osagarri gisa merkatu berrietara sartzeko edo egungo merkatuetan egonkortzeko. Eta hitza horre honekin, oraintxe aurkeztuko dizkizuet enpresen nazioartekotzerako dauden programak. Gure agentziatik guztira 24 milioi mugiaraziko ditugu, hoitatek 15 dauden 7 laguntza programetarako. Lehendabizikoa gauzatu nazioarteko deitzen dena da, finantzak eta
programa bat da. Euskal enpresek kanpoan egiten dituzten inbertsio produktiboi aurre egiteko. Kanpoko enpresak erosteko laguntzak ematen dira, 5 milioiko aurrekontua izango du 2022 urtean, eta mailegu itzulgarriak izango dira, eta gehienezko muga 1 milioi bat euro da. Gutxienezko inbertsioa 120.000. Apirilan egingo da deialdia, irailaren 16 arte. Enpresek gehienez ere eskabide bat aurkeztu ahalko dut. En cuanto a los programas de... Bestalde, nazioartekotzea bultzatzeko, batez ere ETEen kasuan, zabaldu eta sakondu programak dauzkagu. Zabaldun nazioartekotze maila txikia daukaten enpresentzat dira, fakturazio osoaren 50%tik berako kanpo fakturazioa duten enpresentzat da, aurten 2 milioi terdiko aurrekontua dauka, apirilean egingo da deialdia, irailaren 30 arte. Enpresa bakoitzak 3 eskabide eskatu ahalko ditu, laguntzaren erdia muga izanik eta 55.000 euro gehienez ere. Eta funts galduko ekarpen bat egingo da, nazioartekotze proiektuei laguntzeko, batez ere gastu ohikoak, konsultoria estrategikorako eta promozio gastu desberdinak kanpoko merkatuetara sartu ahal izateko. Adibidez, bidaiak, bezeroentzako gonbidapenak, eta bar, sakondu programan sartuz, antzeko funtzionamendua du, baina kasu honetan nazioartekotze maila handiko ETEentzat bideratuta dago. Fakturazio osoaren 50% gorako kanpo fakturazioa duten enpresentzat izaten da. Eta diversifikazio sustatzeko merkatuetan guztizkoaren 25%tik beherako fakturazio eduki behar dute, 800.000 euroko deialdia izango da, apirilean irekiko deialdia, eta enpresa bakoitzak eskabide bat egin ahalko du, laguntzaren muga 50% da, 55.000ko mugarekin. Elkartu programak, batez ere elkarlanerako moduren baten bitartez, partzuergoak, sustapen edo salmenta taldeak eta bar, lotuta dauden elkarte eta enpresei laguntzeko da. Aurten 500.000 euroko laguntza emango da guztira, uztailean irekiko da, urriaren 31 arte, eta funts galduko diru laguntza bat izango da, gastu ohikoentzat, konsultoria eta promozio gastuetarako. Pilotu izeneko programa. Nazioarteko inbertsio publikoko proiektu pilotuen garapenari eskala murriztu batean egingo diren egiteko modu, metodologia, proposamen eta bar berritzaileak proban jartzeko eta behin-behinean kopia daitezkenak volumen handiagoko proiektuetan lortutako esperientzietatik abiatuta. Programa honen deialdian 300.000 euro izango ditu, ekainean hasita urrira arte. Funts galduko diru laguntza bat egongo da, proiektuak martxan jartzeko, normalean hiri garapen alorrekoa eta bereziki proiektuaren diseinurako, implementaziorako eta emaitzen analizirako errepikagarritasunari begira. Eta azkenengo 2 programak talentuari dagozkionak dira, batetik dago BEINT, nazioartekotze bekak izenekoa, enpresa nazioartekotzearen alorreko prestakuntza espezialistak, ezagutza teorikoak eta kanpo merkataritzaren sustatzaile diren erakundetan eta kanpo aldean finkatutako enpresetan praktikak egitea kombinatzen dituen ibilbide baten bitartez, eta horrela enpresetan demanda handia daukaten lanpostuak bete ahal izateko, aukera handia da, enpresentzat ere bai. Programa honekin batera, bekadunak hartu ditzakezuelako prestakuntza
aldiko azken 8 hilabeteetan praktikak eginez kanpoaldean dituzuen enpresetan. Beraz, ezagutza teoriko eta praktikoak uztartzen ditu, 3 unibertsitateetan praktikak eginez, egin daitezke, eta praktikak baita ere kanpoko merkataritza bultzatzen duten entitateetan. 22. urtean 4,6 milioiko aurrekontua du, martxoan irekiko da, laster, eta batez ere estaldura ematen die bekaduna kanpoan egotaren gastua, 1.500, 3.000 hilero, eta 2 kanpoaldietan aseguru medikua eta bidaia laguntza, garraio gastuak eta mantenua. Euskal bekadunak 30 urtera arte bakarrik izan dezakete programa honetara izateko, eta hautapen prozesu zorrotz bat pasatu dute eta praktikak egin dituzte kanpoaldean lehenago. Enplegarritasun maila handiko programa da, eta 195ko intzertzioa laneratzea lortu du urte betean. Azken programa Global Training mugikortasun bekak deitzen dena da, nazioarteko mugikortasuna bultzatzeko, unibertsitate gradua daukaten gazteentzat eta goi mailako ikasketak egindako ikaskeleentzat. Praktika ordainduak egiten dituzte gazte hauek, 500 beka emango dira urten, 6.250.000ko zuzkidurarekin. Entitate kolaboratzaileentzat martxoan egingo da deialdia eta beka hautagaitzarentzat ekainean. Hemen esan beharra dago, kolaboratzaileen bitartez egiten dugula kudeaketa, konkurtso publiko baten bitartez hautatzen dira eta haiek arduratuko dira hain zuzen ere enpresekin kudeatzeko bekadunen egonaldiak 6 hilabeterako iraunaldia du, 1.500 euro hilabeteko zuzkidurarekin, baina luzapenak egin daitezke beste 6 hilabeterako enpresaren kontura. Beraz, hau da guztia, nazioartekotze esparruan, bukatzeko esan zuen esku gauzkazuela, behar duzuen guztirako, eta zuen ondoan egongo garela edo zein fasetan. Mila esker, eta ondoren paso la palabra a Ana Camacho. Eskerrik asko, Ainhoa. Me pasas tú. Bueno, lo primero espero que se me oiga. Espero dut arazorik ez izatea entzuteko, hautsa ez daukat oso ondo gaur. Baina, Mikelek esan bezala, aukera dugu beste jarduera batzuetan ere elkartzeko. Industria aldaketa disruptibo handiak bizitzen ari da. Enpresetan ikasi behar duzu segurtasun ez handi batean bizitzen, eta zuen burua egokitzen merkatuaren eskarietara, lehiakortasunari eutsi ahal izateko. Pandemiak gainera asko bizkortu ditu lehengo joera batzuk eta aldaketa struktural batzuk, eta denen artean eman behar diago erantzuna. Orokorki hitz eginez, erronka handiak datoz, trantsizio energetiko, klimatiko, digital, teknologiko eta demografiko sozialetatik abiatuta. Industria zuzendaritzatik nahi dugu lagundu gure ehundura produktiboaren eraldaketan laguntzak emanez zailtasuna dituzten enpresentzat beraien tamaina handitu ahal dezaten eta beraien jarduera bultzatzeko eta azken batean gure industriaren lehiakortasun handitzeko. Horretarako 7 programa ditugu industri garapenaren alorrekoan eta entzat zuzenduta guztira 35 milioiko aurrekontua du. Lehendabiziko programa bateratu izenekoa da.
Euskadiren enpresen egitura kontuan hartuz, eteak nagusi izanik, batez ere enpresa txikiak, Jaurlaritzak beti ikusi du beharrezkoa dela enpresak sendotzeko laguntzak ematea, tamaina handiagoa izan dezaten, bizirik iraun ahal izateko, eta merkatu global gero eta lehiakorrago batean jardun ahal izateko. Testu inguru honetan, joan den urtean, bultzatu genuen programa hau, eta urtean berriro ere eskaintzen dugu, 3 milioi euroko zuzkidurarekin. Enpresa handi eta txikientzat bultzatuta dago, fusioak eta bateratzeak bultzatuz, laguntzaren gehienezkoa, 500.000 eurokoa izan daiteke, funts galdukoan, eta gastuen 25%raino estaltzen du. Edo enpresa handien kasuan 10%, eta txikien kasuan 15%ko muga izango dute laguntza jaso ahal izateko, bukatu behar da, eraiketa eta deialdia otsailaren 28an egingo da. Garrantzitsua da, hemen dituzuen kontaktuak, hemen pantailan dauzkazuenak apuntatzea, laguntza behar baldin baduzue, informazio edo xehetasun gehiago nahi baldin badituzue. Bilakatu programa ere joan den urtetik dator, esan bezala, joan den urtean hasi zen, eta urtean berritu dugu. Pandemiak ekarritako krisiaren eraginez, beharrezkoa izan da enpresen hainbat kate berreztartzea eta dibertsifikaziorako aukerak aztertzea, produktu eta zerbitzuen zorroa ugalduz, lehiakortasuna bilatzeko etorkizuneko erronken aurrean. Programa hau berriz ere bultzatu nahi dugu, industria alorreko eta zerbitzu alorreko enpresei laguntzeko, handiak edo txikiak eta ertainak, dibertsifikazioaren aldeko apostuak egiteko, enpresaren jarduera negozio produktu eta zerbitzu hildo berriak irekitzeko, eta Euskadin geolokalizatzeko Europar Batasunetik kanpo zeuden gaitasunak. Funts galduan, inbertsioaren 10%raino laguntzen du, enpresa handietan, eta 15%raino eteetan, eta enpresa bakoitzeko gehienez ere 1 milioi euro. Laguntza jaso ahal izateko, enpresek gutxieneko inbertsio bat egin beharko dute, enpresa handien kasuan 1,5 milioi, eta txikien kasuan, edo ertainen kasuan 400.000 euro. Eta martxoaren 10ean egingo da deialdia. Horrengo programa indartu izanekoa da, kasu honetan, nik uste dut ezaguna dela, batez ere enpresen lehiakortasun eta garapen ekonomikoa areagotuko duen produkzio inbertsioa sustatzea du helburu. Europar Batasunak izendatutako Euskal Autonomia Erkidegoko zonetan, baita Euskal Autonomia Erkidegoko urteko batez besteko langabezia tasa baino tasa handiagoa duten beste udalerri batzuetan, programaren oinarritan jasotako egunekoan. Beraz, langabezia tasari ere begiratzen zaio. Programa hau enpresa txiki handi eta ertainentzatien zabalik dago. Industria enpresa izatea eta industria produktuari eta prozesuari lotutako zerbitzu tekniko aurreratuak izatea, eta laguntzen xede diren inbertsioak EAN egitea. Laguntza jaso ahal izateko gutxieneko inbertsio bat egin behar da, 1,5 milioi enpresa txiki ertainen bargatu enpresa handien kasuan, eta 400.000 euro enpresa txiki eta ertainen kasuan, eta bertan sar daitezke eraikinak, lursailak, edo patenten gastuak eta bestelako gastu batzuk. Funts galduko diru laguntza da, inbertsioaren 15%raino estaltzen duena pimeen kasuan, eta 10% enpresa handien kasuan, gehienez ere 3 milioiko mugarekin.
enpresa bakoitzeko. Hurrengo programa gauzatu industria ditzen dena da, 28 milioiko zuzkidura du, gure industri sektoreen etorkizunean izugarrizko eragina izango du dauzkagun 3 trantsizioek. Bide honetatik abiatu behar dugu, arriskuak gutxitzeko eta gerta daitezkeen aukerak aprobetxatu ahal izateko. Erauzketako, eraldaketako, produkzioko eta aurrekoekin lotutako zerbitzu teknikoetako enpresa txik eta ertainentzat eskaintzen da, baldin eta oinarri teknologiko edo berritzailekotzat jotzen badira. Espero da beraz produktibitatea handitzea, laguntza hauen bitartez, gauzatu industriak enplegua mantendu eta sortzea izaten du helburua. Aurrekari itzulgarriak ematen dira, interesi gabe, bermerik gabe, eta enpresa proiektu bakoitzeko 1,5 milioi gehieneko mugarekin. 5 urterako proiektzioa du eta karentziako urtebete. Espero dugu apirilean argitaratzea deialdia. Bestalde, Renove programa, Renove 4.0, kasu honetan, tradizioa duen programa da, makinariarekin hasi ginen, eta gero Industria 4.0ra zabaldu genuen, digitalizazioaren bidean sartuz, gure enpresen lehiakortasun handitzeko. Lerro honetatik jarraituz, 5 milioiko zuzkidura izango du, inbertsioak bultzatu nahi dira makinaria eta ekipamendu aurreratuan, bai hardwarean eta bai softwarean. 4.0 industria proiektuak ezarri ahal izateko. Laguntza hauek subentzio modura ematen dira, portzentaia 5%koa da, aurrekontuaren 25%koa eta gutxienez 50.000 eurokoa izan beharko du. Kontsultoria ezingo da izan 25% baino gehiago. Gehieneko laguntza 70.000 eurokoa da eta enpresa bakoitzeko 100.000. Eta espero dugu argitaratzea deialdia apiril edo maiatzean. Bestalde bideratu berria programa dugu. Krisialdi garaian garrantzitsua da, arazoan dauden enpresentzeko arreta beti egonda gure politikan. Programa hau, Europar Batzordeak bultzatzen du, eta 3,5 milioi laguntza ematen zaie zerbitzu eta industrial horreko enpresa txiki eta ertainetan, Euskadin proiektu bideragarriak aurkezteko, finantziazioa lortuz bizirik iraun ahal izateko. Aurrekari itzulgarriak emango dira, interesi gabe, berregituratze plana osatzen denetik aurrera 5 urterako, karentziako urtebete batekin eta finantzaketa 1 milioi euroraino iritsi daiteke, topea izanik planaren kostearen erdia. Programa honetarako badago argitaratzeko data martxoaren 3. Bestalde lortu programa dugu. Kasu honetan 500.000 euroko zuzkidura du. Krisiak izandako eraginik txarrena izan da, zuzen ere, enpresa batzuetan balantzeak konprometituta gelditu dira, eta enpresa hauen etorkizuna garantizatu ahal izateko berregiturak eta egin beharko dira ahalik eta azkarren. Programa hau joan den urtean hasi zen eta urtean mantentzen dugu. Enpresa handi txiki eta ertainentzat emandako programa bat da. Laguntza profesionala lortu ahal izateko berfinantzaketa proiektu bat aurrera ateratzeko asmoarekin. Diagnostiko bat egin beharko da, ekintza plan bat burutu, enpresaren bideragarritasuna neurtzeko eta planean azaldutako neurriak gauzatu.
pasibo finantzieroaren bir finantzaketa lortu ahal izango delarik ere bai. Funts galduko laguntza da, konsultoria gastuen honeko 80 hartzen du, enpresa bakoitzeko 30.000 euro gehienez ere. Programez gain, beste zerbait ere iragarri nahi genizuen, plataforma bat, Bazkip izeneko plataforma, Eusko Jaurlaritzak enpresen jarraitutasunari begira inbertsioak egiteko plataforma hau sustatu du, enpresen jarraitutasunaren aldeko apustua eginez, Eusko Jaurlaritzak bultzatzen du, eta Sprik agentziaren bitartez bideratzen da. Enpresa batek jo dezake, hainbat arrazoirengatik, Bazkip honetara, inbertsore bat lortzeko, ez bakarrik kaudimen arazoak dauzkatenen kasuan, izan ere, tresna hau interesgarria izan daiteke bestelako arazoak dauzkaten enpresentzat, ekonomi finantzierokoak, edo errelebo generazionaleko arazoak dauzkatenentzat, inbertsore berriak behar dituztenentzat, bideragarritasuna gauzatu ahal izateko, edota dimentsioa irabazi behar dutenentzat. Bueno, hauek dira gutxi gorabehera, dauden programa eta tresna guztiak, industria eta transizio energetiko sailak, Esperirekin batera, aurtengo ekitaldirako eskaintzen ditugunak, honekin batera, beste hainbat laguntzak katalogo zabal bat daukagu, jasangarritasun sailburutzatik abiatuta, eudelen bitartez, eta esan bezala IGIG, berrikuntza, enkintzailetza, nazioartekotzea, transizio energetikoa, ekonomia zirkularra, eta beste norabide batzuek ere jorratuz. Animatzen zaituztet, informazio gehiago lortzera, badituzu euskadi.eus, espri.eus, eta EBE eta Joberen web horriak, eta egun hauetan erraztu izkizuen kontaktu guztiak. Eskerrik asko. Inigo Anzola, EBEko zuzendari nagusiarekin utziko dezaituztet. Eskerrik asko, Ana. Egun on danoi eta eskerrik asko gaur jardunaldi honetan parte hartze garren eta guk zuei laguntzak aurkezteko ekitaldi honetan gugaz egote garren. Energiari dagokizonez eta gainera gaur egunien olako prezisio altuek bizi izeten gagozan momentu honetan aitzatu bidogune da gure politikek geroz eta indar handiago hartzen dabela, ezta? Eta zer esanik ez, industriari begire, lehenengo eta behin politikari garrantzitsuena burutu geinkena dala eraginkortasun energetikue bultzatzea. Hau da, gauza bera eitzeko energia gitxiau erabiltzea. Hori alde batetik, eta zelan ez, gure energisa itxurrisek geroz eta garbixeuek izateko barriztagarrisek ezartzen juteko programak burutu eta bultzatu. Barriztagarrisek gure mix energetikoen geroz eta atal handiagoe lortzie da gure helburue eta eginkizun eta betebehar horretan danok daukeu zer esana eta zer egina. Eraginkortasun energetikoa, barriztagarriak ezartzia eta zelan ez mugikortasun geroz eta jasangarriagoe lortzia. Horretarako diru laguntzak bultzatu doguz eta ontsia salduko dutzu edaz. Azkenik, baitxe energien alorrien azkenengo urtietan burutzen eta lantzen diar dugun itxas energien teknologiak garatzeko diru laguntzak bertan garatzen doguz edo argitaratzen doguz etorkizun baten uste duguleko itxas energiak zer esan handixe eukiko dabela. Eskerrak eman nahi dizkizuet hemen egoteagatik gure aurrean. Beretan eskertuta gaude. Aukera handi bat eman diguzulako gure laguntzak
azaltzeko, lehenago esan dudan bezala, orain energiak daukan prezio garestien ondorioz, Eusko Jaurlaritzan dauzkagun politika energetikoek garrantzi handiagoa hartzen dutela. Zer esanik ez, eraginkortasun energetikoa garrantzitsua da, esparru guztietan. Azkeneko 40 urteetan asko landu da gure industrian, bai industria handi txiki eta ertainetan ere, uste dugu bide horretatik jarraitu behar dugula, efizientzia energetikoa lantzea da gakoa, egin dezakegun lanik onena da, horregatik bultzatzen ari gara, energia alternatiboak, garbiagoak, gure ekonomia deskarbonizatzeko, eta gaur egun berriztagarrien aldeko apostua maila handia hartu du eta hor badugu zeregin asko. Bestalde erronka handia daukagu gure kontsumo mixean, garraioa da energia gehien kontsumitzen duen alorra, 43% hartzen du gure mixen energetikoan, eta beraz hor, balandu beharreko eremu zabala daukagu. Energia alternatiboak bultzatu behar ditugu, gutxeo kutsatzen dutenak, eta nola ez, pixka bat etorkizunera begiratuz, pentsatzen dugu Euskadi kokatuta dagoela, baina jarraitu behar duela gehiago kokatzen bere burua itsas energiaren esparruan, eta horretarako argitaratuko ditugu beste laguntza batzuk hain zuzen ere teknologia berri horiek garatzeko. Orain azkar ezagutaraziko dizkizuet argitaratuta dauden eta oraindik argitaratuta ez dauden beste laguntza lerro batzuk. Lehendabizikoa energia efizientzari dagokionez, kasu honetan industria alorrerako da. Programa hau 2019an abiatu zen, hasieran 14 milioiko zuzkidura zuen, gero zabaldu zen, beste 7 milioitan, eta aurten, azkenengo hilabeteotan 40 milioiko zabalkuntza egin dugu, guztira 61 milioi euroko zuzkidura du beraz, helburua izanik karbono dioxidoaren emisioak eta azken energia kontsumoa murrizteko jarduerak egitea, energia kontsumitza duten ekipamendu eta instalazioak, prozesuak eta sistema osagarriak hobetzeko inbertsioak eta energia efizientzia handikoa teknologiak edo eskura duen teknologiarik onena erabiltzen duten beste batzuekin ordezkatzeko. 2023 garren urteko abendura arteko epea dago jasotzeko, eta uste dugu solarro garrantzitsua dela gure enpresentzat, gure ekoizpen prozesuak hobetzeko, gure makinak aldatzeko, gure produkzio sistemak aldatzeko, efizientzia handiagoko beste batzuen ordez. Hurrengo laguntza lerroa, mugikortasunarekin dago loturik, pertsona fisikoekin, baina baita pertsona juridikoekin, MOBES 3 deitzen den programa da, ezaguna dela esango nuke, guztira 16 milioi pasako zuzkidura du, 2021ko uztailean argitaratu zen, 23ko abendulara arte egongo da indarrean, eta kasu honetan, ibilgailu elektriko eta entxufagarrien erosketa bultzatu nahi da, ikusiko dugu hidrogenoak ere zer papera aukiko duen etorkizunean, eta baita ere karga azpiegituraren edapena babesteko helburua ere badu. Ibilgailu elektriko, entxufagarri eta behar duen karga azpiegitura martxan jartzeko. Aurrera noa, beste lerro bat badago, arrakasta oso handiarekin, autokontsumoa deitzen dena, batez ere biltegiratzea, energia berriztagarrien bidezko autokontsumo eta biltegiratzea bultzatzeko,
Kasu honetan 54 milioi euroko zuzkidura du, zabaldu egin du zuzkidura hori. Berez argitaratu zenen 34 milioi euroko zuzkidura zuen, baina zabalkuntza bat egin dugu, beste 20 milioi gehiagorekin. Eta esan bezala, hemen helburua da energia berriztagarriak sustatzea gure industrietan eta baita biziguneetan ere. Hemen indarrean dauen legeria edo 19ko dekretu handiak laguntzen du eta bultzatzen du baita ere era honetako sistemak martxan jartzeko eta esan bezala energia gaur egun dituen prezio handiekin nik uste dut era honetako teknologiak oso interesgarriak direla edozeinentzat. Gure ustez jarraitu behar dugu lerro honetatik lanean guztion onerako benetan gure mix energetikoa aldatu behar dugulako mix gero eta garbiago baterantz joateko. Beste programa bat da pre 5.000 milioi erdiko zuzkidura duena. Azken energia kontsumoa eta karbono dioxidoaren emisioak murrizteko Euskal Autonomia Erkidegoko erronka demografikoko udalerritan dauden eta 2007 urte baino lehen eraiki ziren eraikinetarako. Badakigu kasu honetan dauden eraikinen estalduretarako funts ugari eta laguntza ugari egongo direla gure eraikinak zahar berritzeko hain zuzen ere zertarako eta efizientzia handiagoa izan dezaten. Orain aipatuko ditudenak epe laburrean argitaratuko diren laguntzak dira. Batetik, garraio flotan eraldaketarako, garraio astunaren kasuan, bai merkantzietarako eta bai bidaiarietarako, teknologia alternatiboak bultzatzeko, lerro berria da, argitaratu gabe onda, duen zuzkidura ia 6,5 milioikoa da. Espero dugu martxoan argitaratzea deialdia. Gure ustez arrakasta eduki dezake. Eta ibilgailu astunetan ere transizioa egin dezagun teknologia garbiagoetara iristeko. Hurrengo lerroa berria da. Hau ere. Datorren martxoan ere argitaratuko dugu. 7,8 milioiko zuzkidura izango du, energia berriztagarri termikoak bultzatzeko helburuarekin, hain zuzen ere ekonomiaren sektore guztien deskarbonizazioan laguntzeko, energia berriztagarri termikoan instalazioak egiten nahi dugu industria sektorean, nekazaritza eta abeltzaintza sektorean, zerbitzuetan eta ekonomiaren beste sektore batzuetan, bizitegi sektorea barne, pentsatzen dugu industrietan eta industria txikietan ere, garrantzi handiko alorra dela eta animatzen zaituztegu, hain zuzen ere lerro hauen buruzko informazioa eskatzeko eta laguntzak eskatzeko. Eta bukatzeko maiatzaldean argitaratuko dira itsas energiei buruzko laguntza ohikoak 2 milioi erdiko zuzkidurarekin. Sektore honetan daudenek ezagutzen dituzue laguntza hauek. Laguntza hauen helburua da ekonomikoki laguntzea garapen bidean dauden itsasoko energia teknologia berriztagarriak erakusteko eta balioztatzeko inbertsioetan. Armintzan dagoen testeo plataforma erabiltzen da horretarako eta espero dugu Euskadi aitzindari izatea itsas teknologietan eta hau da. Anak eta bai Mikelek eta bai Ainoak esan dabe modure, guratiek irekitxe dauezela, zabalik dauezela,
informazio guztixe gure web horrixen dau, bai euskadi.eusen eta bai ebe.eus web horrixen, eta bestelan guaz zuzenien berba eitzeko korreo elektronikoa dau, gestionayudasabildua.ebe.eus, eta bestelan gure web horrixen ikusi zeinke telefono zenbakixe eta kontaktuek. Eta besterik ez atiek zabalik dauezela eta zuen esanetara. Eskerrik asko. Bueno, egunon guztioi, niretzat ere, placer handi bat da zuetzat egotea ere. Bueno, egunon guztioi, bueno. Egunon. Bueno, azpimarratu nahi dut, lehenago ere esan den bezala, industria sailburuordetzak eta ingurumen sailburuordetzak konpromisoa argia daukagula gure laguntzak aurkezteko orduan eta baita ere goizean aurkeztuko dituen laguntza guztiek jasangarritasun osagarri oso handia daukate. Ikasi dugu, azkenengo urte hauetan, beharrezkoa dela gure negozio eredu guztiak egokitzea, ingurumen eraldaketa horretara egokitu ahal izateko. Beharrezkoa baita, bai gizarteak berak eskatzen duelako, eta horretarako badago halako arautegi mordo berri bat, Europa mailan, eta noski hoiekin batera, martxoan, zuzentarau berri bat egongo da, isurpenei daokienez, eta horregatik geure burua egokitu beharko dugu. Orduan Eusko Jaurlaritzan Basque Deep delakoan bultzatu dugu, trantsizio hori bizkortzeko, eredu jasangarriago baterantz joateko, eta jasangarritasuna izan dadin hazkunderako palanka edo ardatza, lehiakortasuna lortzeko baita ere. Jasangarritasun behar honen ondorioz, enpresek ekarpen berezi bat egin beharko dute, deskarbonizazioaren helbururako eta desberdintasun sozialen helburuetarako ere bai. Eta kasu honetan, gure sailburu ordetzak lagundu nahi dizue trantsizio horretan eraldaketa jasangarri horretara bidean. Garapen jasangarri hori aukera handi bat izango da, gure ekonomiaren eraldaketarako eta gure eredu energetiko eta produktiboa ere eraldatzeko, baina gainera aukera eman behar digu, gure industria bultzatzeko, gure motore nagusia baita, baina beti ere errespetua eskainiz ingurumenari. Alegia, trantsizioaren 3 ardatzak jasangarri bihurtuz, ekonomia, gizartea eta ingurumena ezin baitira bakoitza beraldetik joan. Zentzu horretan, badakizue, legegintzaldi honetan gure sailak erronka handiak dituela, ingurumena eta jasangarritasuna industriarekin eta gazertzarekin uztartu nahi dituelako eta helburu oso handi nahiak planteatzen direlako, eta zentzu honetan gogorarazi nahi dizuet, legegintzaldi honetan berotegi efektuko gazen jaulkipena noneko 40 murrizketa lortu behar dugula, industriak alegin handia egin du, hain zuzen ere helburu hauek lortzeko, gaur egun, 2005-tik hasita urte hori erabiltzen delako konparazioak egiten direnean, lortu dugu 127ko murrizketa, eta gure barne produktu gordina 1,7an igo da, baina jarraitu behar dugu hori areagotzen, bigarren helburua bestalde dakizuenez, da hondakinen sorkuntza gutxitzea, haien valorizazioa handitzea eta berrerabilpena ere bai, berokuntza globala eta planetaren agortzearen aurrean
ezinbestekoa baita, hoien eraginez, sistema berriak martxan jartzea, bai ekoizpena egiteko eta bai kontsumitzeko ere jasangarritasun hori lortze bidean. Bestalde, baliabide naturalak eta lehengaiak gero eta eskasagoak direnez gero, pentsatu beharko dugu, azkar hasi beharko dugula lanean, bai enpresetan, eta bai sektore publikoan, ekinbide hauek guztiak martxan jartzeko, ingurumen alorreko hobekuntzak lortzeko eta produktuen materialen bizitza luzatzeko eta hondakinen sorkuntza gutxitzeko. Eta hirugarren lekuan, ingurumena zeharkako helburu bihurtu behar dugu. Oda, ingurumenaren kontserbazioa sartu behar baita gure enpresen politika guztietan eta gure antolakunden helburu guztietan. Ezin da ulertu orain arte den bezala, baldintzagarri bezala, baizik eta hain zuzen ere balioa ematen eransten duen zerbait bezala. Hemendik aurrera, badirudi, teknologia eta digitalizazioarekin batera jasangarritasuna eta antolakunden erantzunkidetasuna oso garrantzitsuak izango dira etorkizunean. Badakigu ahalegin handia egiten ari dela, industria alorrean, ardura korporatiboan eta ingurumenaren alde, eta era honetako politikak sartuz industriaren estrategietan ere bai, baina nola nahi ere, horren guztiaren garapenak eduki behar du gure ekonomiaren ikuspegi zirkularrago bat, batez ere industriaren esparruan. Industriak izan behar duen lidergo hori etorri behar da, hain zuzen ere, prozesuen eraginkortasuna lortzeko bide zahar horretatik laguntzak aurkeztu baino lehenago, ekonomia zirkularreko plan berrian, trantsizio energetikoarako plan berrian, eta hondakineak kudeatzeko planak argitaratu dira, edo onartu dira, eta tresna hauek erreferentziak izango dira. Horiek izan behar dute gure gidalerroak, badakigu helburu zailak direla, helburu handinaiak direla, oso zorrotzak, baina zentzu horretan lagundu nahi zaituztego eta horretarako hain zuzen ere partidak igo ditugu laguntza guztietan. Badira laguntza programak, beraz, behar bada ingurumen kasuan apalagoak dira, baina lata ustez ere jauzi handi bat emango da, batez ere ekonomia zirkularraren kasuan, eta jasangarritasunaren esparruan batez ere. Aipatuko dituen 3 programen helburuak dira batez ere jaulkipenak gutxitzea, ekonomia zirkularra bultzatzea, industrian lehiakortasuna sendotzea, eta tresna publiko-pribatuak eskaintzea hain zuzen ere, eredu berri horretarantz joateko, deskarbonizaziorantz joaten jarraitzeko. Nik beraz 3 programa aurkeztuko dizkizuet, lehendabiziko ezaguna duzue, ingurumeneko proiektuetarako laguntzen programa da, lehendik sortutakoa da, urte batzuk baditu, baina zuzkiduran ditu dugu, historikoki 2 milioi euroko zuzkidura izan du, eta ikusten duzuen bezala 5 milioiraino igo da, hain zuzen ere, aldaketa hau bizkortu alizateko eta jasangarritasunaren aldeko konpromisoa gauzatzeko eta abantaila lehiakorrak lortzeko programa honen bitartez bete nahi ditugu ekonomia zirkularreko planean sartutako neurriak ere, hondakinen kudeaketa eta barne hartuz, enpresentzako laguntzak dira, noski, diru laguntzak emateko,
Euskadin inbertsioak inalizateko, ingurumena babesteko, araudian dauden baldintzaen gainetik dauden helburuak, hau da, jada derrigorrezkoak diren proiektuak ez dira laguntzagoen helburuak, baizik eta lehiakortasuna lortzeko eta funts galduko diru laguntzak dira, 6 lerro dituzte, finantzaketarako batez ere, lehendabiziko lerroa inbertsioetarako laguntzak dira, etorkizuneko araudietara egokitu alizateko, ingurumen babesari dagokionez, obligazioak ez direnen kasuan, noski, eta ideia bezala, lerroetako batzuk doaz usainen jaulkipena gutxitzea, osakin hegazkorrak gutxitzea, fundizioen kasuan, edo emisio difusuen gutxitzea, partikulen jaulkipena gutxitzeko sistemetarako, eta hemen sartzen dira baita ere instalazio berrien prozesuetarako jaulkipenak, baita ere hondakinen valorizazioa lortzeko, eta honela materialen erabilera gutxitzeko, produkzio lerroak aldatzeko baita ere, sortzen ditugun ontzi guztiak bertziklagarriak izan daitezen, araudien arabera laster etorriko diren obligazioak izango dira, bigarren lerro batean helburua da egokitzea, argitaratuta dauden arauetara egokitzea, egokitzapen epe batekin, hirugarren lerroan tankera desberdineko ikerlanak egiteko da, gure produktuen bizi iraupena aztertzeko edo betzeko, enpresen jaulkipenak gutxitzeko, laugarren lerroan bataz ere bertziklapena eta berrerabilpena erabilera bultzatzeko da, plastikoak identifikatu eta bereizteko adibidez, eta 5. eta 6. lerroetan sartzen diren laguntzak lurren deskontaminaziorako eta ETE-entzako laguntzak asesoria beharrak ordaindu ahal izateko. Hauek beti ere ebaluaketa medioambientala daukate, ikusteko nolako intzidentzia daukaten, bertan asko baloratzen da, baita ere emakumearen sarrera industri esparruan, eta enpresak genero berdintasunaren egindako programak ere kontuan izango dira. 89 proiektu jaso zuten laguntza joan den urtean, eta esan daiteke ingurumen alorreko onurak oso nabariak izan zirela. 4 milioiko zuzkidurarekin lortu zen gas kutsagarrien kasuan 40 tona gutxiago sortzea, eta 3.000 tona hondakin gutxitu ziren, 57.000 tona bertziklatu ziren, eta planta batzuk sortu ziren tratamendurako 4.000 tonarako urtean, hondakin industrial horiek guztiak birziklatu ahal izateko. Eta lehengaien kasuan 300.000 tona gutxiagoko eskaria lortuko da horrela. Beste ekonomia zirkularreko berrikuntza laguntza bat ere badago. Ekonomia zirkularrari buruzko berrikuntza bultzatzeko da. Duen zuzkidura, joan urtea halako bida, 1 milioi bat. Ekodiseinuan eta innovazio estrategikoan sakontzeko,
aurrekoak bezalako helburua du, datorrenari aurre hartzea, nolabait, eta baita ere, berotoi efektuko gazen emisioak murriztea da helburu nagusia, baita lehengaien kontsumoa gutxitzea ere. Biztan da, Europako itun berdean ezarritako obligazioak kontuan hartu behar direla, 21. deialdian, 40 irtenbide berritzaile lagundu ziren, horietatik 75%, enpresa txiki eta ertainek bultzatutakoak ziren, lortu zen, hondakin industrialen 3% murrizketa bat, laugarren lerroa, ETE zirkularra ditzen dena da, hau programa berria da, 2001an atera zen programa espezifiko hau, transizioa bultzatzeko, Europako Green Deal delakoaren helburuetara egokitu ahal izateko. Proiektu traktoreak izan behar dute, hemen finantzatzen dena agente lider bat izena, klusterrak, elkarteak edo garapen agentziak, eta hemen uztartzen da ikasketa eta enpresen arteko kolaborazioa. Horrela, sinergiak sortzen direlarik, enpresa txiki eta ertainen artean eta balio diferentzialak baita ere lan individualaren kasuan. Adibidez, ekoetiketatua, deklarazioa medioambientala, bizizikloak, laguntzen dira, tresna berriak gure posizionamendu lehiakorra lortu alizateko merkatuan, eta batez ere eraikuntzan eta beste sektore aurreratu batzuetan. Lehendabiziko urtean oso erantzun ona jaso zuen laguntza honek, 21 proiektu aurkeztu ziren, klusterren eskutik, eta 5 elkarteren eskutik, landa garapenerako, eta gehienez ere 100.000 euroko laguntzak ematen dira proiektu bakoitzerako. Beti ere baliokateko proiektuak izan behar dute, laguntza edo asistentzia teknikoa lortzeko, proiektu hauek aurrera eramateko. Ikusten duzen bezala, entzako laguntza ematea apustu garbia da, gure sailburu ordetzen, eta besterik gabe, eskerrak eman nahi dizkizuet guztiei, eta Mikelei pasatzen diot hitza, agurra emateko. Eskerrik asko, Amaia, Ana, Inigo eta Ainoa, eta eskerrik asko eta batez ere zuei saio osoan zehar gurekin egon zareten guztioi. Deseamos que... Espero dugu jardunaldi hau balegarria izatea zuentzat, aukera izango zenutela ezagutzeko, dauzkagun laguntza guztiak, espero dute interesgarria gertatuko zela, konektatu zareten 800 personatik gorakoentzat, 800 gora personentzat. Pintzalkada batzuk eman dira, xehetasun batzuk bakarrik, baina informazio gehiago lortu ezakezue, proiektu hauek ezagutzeko eta ikusteko nola egon gaitezkeen zuen ondoan, zuen proiektuak aurrera ateratzen laguntzeko. Bihar, 3. eta azkenengo saio informatiboa jarraitzeko aukera izango duzuela. Eduki aldetik, landa eta itsas garapena, lehen sektorea, elikadura eta egurraren industria, eta bioekonomia programak aurkeztuko ditugu, eta izena emateko epea oraindik zabali duzue. Besterik gabe, esan dugu moduan, eskerrik asko zuen arretagatik eta zuen esanetara gaituzue. Eskerrik asko eta hurrengo arte. Oraina ahaztu gabe etorkizunari begiratzen diogu, datozen belaunaldien mesedetan. Eusko Jaurlaritzaren ETE-entzako laguntza plan berria oraina da.
Etorkizuna, garapen eredu inklusiboa eta iraunkorra. Informa zaitez euskadi.eusen. Oso etezaleak gara. Eusko Jaurlaritza. Miramos al futuro sin perder de vista el presente, comprometidos con las siguientes generaciones. El nuevo plan de ayudas PYME del Gobierno vasco es el presente. El futuro, un nuevo modelo de desarrollo inclusivo y sostenible. Infórmate en euskadi.eus. Somos muy de pymes. Gobierno vasco.